txikitan juten ginen familiarekin, eta bertan hamaiketako agertzen genituen, eta bueno, eta pixkat hori naturarekin harremana gehiago izateko bazen bide polit bat edo. Horren kuadrillarekin, lagunekin, noiz ez familiarekin ere baita, baina bueno, normalean gehiago lagunekin bai. Arabarko, berez, zonalde hori bada Erronkarikoa eta Zabetzukoa. Eta zehazki Gorza, Galotze, Burgi eta Bidangozeko herrien menpe dago. Badago denetarik, goialdean badago aukera paisai desberdinak ikusteko. Arkaiztiak daude, bertan txoriak ikustetakezu, ugatzak, arrano beltza ere, denetari pixkat. Hegaztien babes eremua da. Eta baita badaude pinuiak, ariztiak, nahiko jan polita da bai. Erronkariko hartzaileek garai batean haien hartzaileak eramaten zuten herriberara, Bardeetara, orduan hartzen zuten ibilbide horri. Edo behorrak, edo ardiak, behiak ere, baina gehien bat hori hartaldeak. Bertako jendea, ingurukoa, juten da onjo biltzera, batez ere bertan aurkitu daiteken onjoak dira esnegorriak, onjo beltza, urrizizak eta ilarrakak gehien bat. Behin, amonak esan zidan, herriko aiton bati gustatzen zitzaion bertara jutea, zeren goialdean badago gure herritik neko hurbil dago Gortza, zati bat bada Gortzakoa. Orduan juten zen bertara, eta goikaldean badago zutabe bat orain telebista ikusteko, eta bertan baditu ikuspuntu desberdinak eta ikustezake ariztea, badaude oso paisai polietak bertatik ikusteko. Eta berari asko gustatzen zaion bertara jutea. Ara jutean gehien bat sentitzen duzuna bada lasaitasuna, bakea, txikitara berriro bueltatzea, batzutan ere bakarrik juten manimarez juten ere musikarekin. Normalean, mendira juten aitzenean, lagunekin, kuadrillarekin orduan badago izketa, irrifarra, eta etorkizunean, espero dut behintzat, orain dagoen bezala mantentzea ingurua, eta ere pixkat lagunduko luke ara juteko erraztasunak agertzen baldin badira hobeto. Bideak ez dira oso ondo mantenduak.